Euskal Autonomia Erkidegoko udal legea euskararen alorrean garatzen duen dekretuaren hainbat artikulu bertan behera utzi ditu Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak Vox alderdi ultraeskuindarrak 2020ko urtarrilean aurkeztutako helegitearen ebazpena da. Auzitegiak atzo kaleratu zuen epaia partzialki hobetsi dute epaiek. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako udalek euskararen normalizazioa bultzatzeko dauzkaten hainbat tresna baliogabetzen ditu epaiak eta ondorioz mugatu egiten du udalek hizkuntza politika egiteko gaitasuna. Arratsaldeon guztioi, ordu biak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea, gaurkoan euskararen aurkako azken epaia hizpide. Izan ere atzokoa udal legeak azken hilabeteetan hartu duen bigarren kolpea da. Hala, goiz honetan agerraldia egin du Euskal Herriko gehiengo sindikalak beste hainbat eragile sozioekonomikorekin eta euskalgintzaren kontseiluarekin batera euskararen normalizazioaren aurkako erasoan salatu eta azaroaren 4an Bilbon egingo den manifestazioarekin bat egiteko. Eremu sozioekonomikoa ezinbestekoa da hizkuntza gutxitu baten biziberritze eta normalizazio prozesuan. Izan ere, gure bizitzaren parte handi bat lanean ematen dugu. Eta beste parte handi bat inoren lanaz baliatzen. Horregatik, herritar erabiltzaile modura zerbitzua norbere hizkuntzan jasotzeko eskubidea aldarrikatu nahi du kontseiluak. Baita, langile moduan, euskaraz lan egitekoa ere. Gauzak horrela epaia euskararen bizi berritzaren aurkakoa ez ezik adostasun ofizial handi baten kontrakoa ere badela adierazi du UEMAN udalerri euskaldunen mankomunitateak eta bertako kide diren udalei adierazpen instituzional bat helarazi die udaletan ahalik eta lasterrena onartzeko adierazpen horren bidez euskara sustatzen jarraitzeko asmo sendoa berretsiko dute udalek. Azaroaren 4ako Euskalgintzaren Kontseiluak deituta duen manifestazioarekin ere bat egin dute udalek adierazpen horren bidez, hain justu ere mobilizazio horren helburua da salatzea atzoko ebazpena eta aurrez egon diren beste hainbat euskararen aurkako oldarraldi judizial baten ondorioa direla eta horien aurka egitea. Horiek horrela UEMAk jakinarazi du udalerri euskaldunetako alkatek eta zinegotziek ordezkaritza nabarmena izango dutela mobilizazio horretan. Euskararen aurkako oldarraldiaren bueltako azkenak ala nazioartera begira jarriko gara jarraian, izan ere harreman diplomatikoek erdigunean behar zuten honetan amorrua da nagusi. Gaza iparraldeko Al-Ahli Arabi ospitalari egindako bonbardaketa batean ehunka palestinar zauritu, gaixo eta behartutako desplazatu hil zituzten atzo. Gazako Osasun Ministerioaren arabera sekula ez bezalako erasoa izan zen, baita aurrez abisatu gabekoa ere. Israelgo armadak ukatu egin du erasoaren egila dela eta jihad islamikoari egotzi dio egiletza aipatuz talde armatu horrek oker jauzitako zuziri batek jo duela ospitalea. Joe Biden, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Israelen bertsioa hobetsi du. Tel Aviven lur hartu eta gutxira egin ditu adierazpenok Bidenek. Israelgo lehen ministro Netanyahurekin dago bilduta momentu honetan eta hizpide izango dituzte Israelen eta Palestinaren arteko gerraren hurrengo faseak. Ameriketako Estatu Batuek Israeli eman diezaiokeen laguntza militar eta ekonomikoa eta laguntza humanitarioa Gazara iristeko Rafah pasabidea irekitzeko negoziazioak. Aldiz, Jordanako errege Abdullah bigarrenarekin, Egiptoko presidentearekin eta Palestinako aginte nazionaleko buruarekin ere egotekoa zen gaur Biden, baina bilkura bertan bera utzi zuten ospitaleko erasoaren ondoren. Gauzak horrela Euskal Herria Bilduk kezka handia agertu du goiz honetan Palestinako egoeragatik. Gazako eremuan indarkeria egoera onartezina dela adierazi du koalizioak Gernikan Israelek bonbardatutako azken ospitalaren kasua aipatuta adibide gisa eta beraz inoiz baino gehiago deseskalatzearen, elkarrizketaren eta negoziazioaren aldeko euren jarrera berresten direla esan dute. Entzun jarraian Armando Otegi, Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusia. Herri palestinarra errespetatu eta bere estatua errespetatu.
apartheid egoerarekin bukatu egin behar da, okupazioarekin bukatu egin behar da. Eta zentzu horretan dei egiten diogu Euskal Herritarrei egongo diren mobilizazio eta ekimenetan parte hartzeko. Gure ustez, mundua, nazioarteko komunitatea, ezker independentista ezin duelako beste toki batetara begiratu. Adi jarraitu behar dugu gertatzen ari dena eta adi esan behar dugu argi eta garbi gure elkartasun osoa duela Palestinar herriak eta gure apostua bakearen eta akordioaren aldekoa dela. Free Palestine. Ordea, Palestinako gatazka piztu zenetik 11 egun bete diren honetan Eusko Jaurlaritzak saien arteko mahai bat sortu du gatazkaren giza ondorioei eta eragin sozioekonomikoei erreparatzeko egoeraren larritasuna eta gatazkaren bilakaera kontuan hartuta erabaki du gobernuak mahaia sortzea. Datorren astearte arratsaldean batzartuko da aurrenekoz eta 500.000 euroko diru laguntza bat onartuko du Palestinako iheslarientzat, Palestinar iheslarientzako laguntza eta lan bulegoak egindako larrialdi deialdiari erantzunez. Pedro Azpiazu, ekonomia sailburua. A mí lo que me produce en general este conflicto es una enorme tristeza, ¿no? Es decir, sabemos que ese conflicto estaba latente, pero bueno, se ha producido en este momento. Me produce una enorme tristeza y sobre todo lo que me genera es pues ver que la comunidad internacional sea incapaz de abordar esta cuestión, ¿no? Es decir, hasta Biden va a venir hoy a Jordania, creo. Parece que von der Leyen está en el Parlamento. Bueno, parece que están haciendo todos algo, pero nada se está haciendo, ¿no? Es decir, yo creo que permitir de alguna manera que ocurra esto, me parece que esto es un fracaso enorme de la comunidad internacional. Personalmente me produce mucha tristeza. Laster helduko diogu bueltan Palestinako gatazkari, lehenago baina lerroburekin bukatu aurretik badazer aipatzeko. Martxan da elikaldia, Bilboko elikadura buru jabetzaren aldeko ekintza. Azken finean nahi duguna da visualizatu ze produktu gertukoak, sasoikoak edo ekologikoak lortu aldiren Alde Zaharran, Bilbo Zaharran eta San Fran inguru honetan, Bilbo historikoan, eta horretarako hainbat jarduera, sentsibilizazio jarduera jarri ditugu mahai gainean, eta baita ere eskaintza bereziak pixka bat kontsumitzaileok aste honetan arduraz edo kritikotasunez kontsumitzeko moduan egoteko, ez? Horrez gain Gasteizko espazio autogestionatuek egun osoko egitaraua antolatu dute larunbaterako. Egun osoko egitaraua antolatu dute hain justu Alabedi irratiak, Gasteizko gaztetxeak, auzolana pilotalekuak, Errekale Hor Bizirikek eta Sumendik elkarlanean eskaintza zabal eta anitza egingo dute larunbatean Gasteizko gune ezberdinetan hiriburuko espazio autogestionatu eta alternatibuen 100. urteurrena aitzakia hartuta. Adierazi dutenez urte luze hauetan aldarrikatu duten eta egun aldarrikatzen duten Gasteiz herriaren adibide bat eraiki nahi dute. Gauza korrela iritsi da eguneko argazkari heltzeko unea, atzo ezagutarazi zen epaiari dagokionez, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak bertan behera utzi ditu dekretuaren zenbait artikulu edo nola ere epaia ez da irmoa, irailaren 28 eman zuten ebazpena eta ordutik hasita Eusko Jaurlaritzak 30 eguneko epea du helegitea aurkezteko Espainiako Auzitegi Goreneko arlo zibileko salan. Bai euskarari, bai eutsi goian euskarari, bai euskarari, eutsi zoiari, eutsi euskarari, bai euskarari, bai eutsi goian. Kezkagarria da, gertatzen ari dena, gertatzen ari dena euskararekin, baina uste dut olatu erreakzionario oso baten parte dela hau guztia. Eta orokorrean gu denok bizitzen kontra. Uste dut Jaurlaritzak aurkeztu egin behar duela errekurtso hori Auzitegi Gorenaren aurrean. Euskal Herria Bilduk honen larritasuna azpimarratzeaz gain kalera ateratzeko deia zabaldu nahi du eta horretarako izango dugu parada azaroan zehar. Dugunakoek erakutsi diguten hau ikusita behar bada hobe dugu sokadantza bat eratu. Eta sokadantza hori izan dadila eskuz esku zubi bat
ez etorkizun batera, baizik eta bihar oparoago batera. Gauzak horrela, goiz honetan Euskalgintzaren Kontseiluak eragia sozioekonomikoekin batera egin duen agerraldian izan da Hamaika Telebista adi. Gaur, urriak 18 Euskal Sindikatu Nagusiek eta lan munduko hainbat eragilek bat egin dute azaroaren 4 euskararen normalizazioaren aurkako oldarraldia salatzeko Bilbon egingo den manifestazioarekin. Eta beste parte handi bat, inoren lanaz baliatzen. Horregatik, herritar erabiltzaile modura, zerbitzua norbere hizkuntzan jasotzeko eskubidea aldarrikatu nahi du Kontseiluak. Proiektu burujabetako behar ekonomikoak asetzaz gain, euskal kultura, dibertsitatea eta ondasun kulturalaren zaintzarako konpromisoa adierazi dute sindikatuek. Langilok, euskeraz lan eta bizitzeko eskubidea dugu eta aldarrikatzen dugu, eta zentzu horretan, gu ere nozitzen, pairatzen ari gara euskararen normalizazioaren aurkako oldarraldi judiziala. Administrazioi ere mezu sendoa jaurtidia Arantza Urrestik euskara elitzatekela kostu bat izan beharko balio erantzi bat baino esanez. Bada euskara izpide dugula gaiari eskuntzatik heldutan, bada besterik Bildarratzek esan du udazkenean onartuko dutela hezkuntza legea. Eusko Jaurlaritzak ondotako hezkuntza lege proiektuari alderdi politikoek aurkeztutako zuzenketak eztabaidatu eta bozkatuko dituzte bihar Eusko Legebiltzarrean, eta Jokin Bildarratzek Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak esan du lege proiektuari aurkeztu dizkioten osoko zuzenketen aurka bozkatuko duela Legebiltzarrean uneko 92,6 Elkarrekin Podemosiuk, PPek, Ciudadanosek eta Voxek osoko zuzenketa bana aurkeztu dute eta haiei egin die erreferentzia sailburuak, EAJak eta PSek 26 zuzenketa partziala aurkeztu dizkiote testuari, Euskal Herria Bilduk 156 eta Elkarrekin Podemosiuk 54. Nabarmendu du udazkenean onartuko dutela hezkuntza legea azkenean. Kontuan hartuko da administrazioak bere langilei laneko bidaiak. Hain justu atzo bete ziren bi aste alderdi politikoek Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege proiektuari zuzenketa partzialak naiz osoko zuzenketak aurkeztu zizkiotenetik, eta aipatu bezala orotara 4 alderdik jarri zizkioten osoko zuzenketak. Bihar eztabaidatuko dituzte Eusko Legebiltzarreko osoko bilkuran, eta Euskal Herria Bilduko hezkuntza idazkari Iko Itzarresek aurreratu du beren jarrera. Ezezkoa emango diete, hauxe arrazoia herri honentzat ahalik eta lege honena eraiki nahi dutela. Halaber ziurtatu dun hezkuntza akordioarekiko leialtasunez eta fideltasunez jardungo dutela, aurrerantzean ere horregatik osoko zuzenketei ezezkoa esatea eta Eusko Legebiltzarrean zuzenketa partzialak eztabaidatzea hobetsi dute eztabaidari aukera ematea. Ostegun honetan, osoko zuzenketak eztabaidatuko diren honetan, Euskal Herria Bilduk ezezkoa bozkatuko diegu osoko zuzenketa hoiei, azken finean, lege on bat izateko nahia eta eztabaidaren aukerari ateak itxi nahi diotelako. Beraz, Euskal Herria Bilduk ezezkoa bozkatuko die osoko zuzenketei, herri honi egokitutako ahalik eta lege honena eraiki nahi dugulako, eta besteak beste, gure herriak dituen erronkei erantzuteko ahalik eta lege honena behar dugulako. Hala ikastolen elkarteak ere eman du zuzenketa horiei buruzko iritzia. Euskararen gaiak kezkatzen ditu bereziki, izan ere EAJak eta PSek batera aurkeztu duten zuzenketaren puntuetako bat euskararekin lotuta dago hizkuntza ereduen sistemari eustea proposatu dute alegia. Ereduei eustea atzera pauso bada, ikastolen elkartaren ustez azaldu dutenez, hizkuntza ereduek ez dute euskalduntzen eta horiek gaindituko dituen eredu bat behar da izan oinarri, horren bestez, gabe iruditzen zaie horiei eutsi nahi izatea, murgiltze eredua ezarri beharko litzatekeela adierazi du beraz ikastolen elkarteak. Eta hezkuntza zein ikastorez Beskoitzeko ikastolaren auzian elkarrizketa bideratuko du prefetak erne.
Honekin euskaren eta hezkuntza arloko azkenak aipatuta lan arlora egingo dugu salto jarraian, izan ere datorren asterako deituta dauden sektore publikoko grebaren arira, Pedro Azpiazu ekonomia sailburuak iritzi dio lotura dutela hauteskundeekin, hala uste du Iñigo Urkullu, Eusko Jaurlaritzako lehendakariak ere. Azpiazuren hitzetan ulergaitza da hainbeste lan gatazka izatea eta ez datoz bat testuinguru ekonomikoarekin, bada lasaitasuna eskatu eta arduraz jokatzeko deia egin du entzun. Egoera ikusita ez da normala hainbeste huelga eta hainbeste lio egotea, ez? Nik uste dut horre, gauze sakona da oso azpitik, eta, ez dute espekulazio gure egin, konstatazioa bakarrita Holandala. Jaurlaritzaren iritzia zein berginek eurena defendatzen jarraitzen dute, esaterako Araiako Froneri enpresaren langileak txanda bakoitzeko 2 orduko lanuztekin hasi ziren atzo lankide baten kaleratzea salatzeko erne. Hain dela bihazte, urriak lauean, langile bat kaleratua izan dela, eta enpresaren arrazoia edo eskusa, edo nola esateko, birrantolakuntza arrazoiak izan dira. Eta, guk ez dugu inungo zentsurik ikusten, gainera langile honen postuan ia denetarik egin dezake, mantenimenduan, bere postua mantenimendukoa da, baina ere fabrikazioan ere lan egin dezake, ez diogu zentsurik ikusten. Eta hortaz, mobilizazioekin hastea erabaki dugu, ez dugu onartzen halako kanporaketak egitea. Araban garela Gasteizko Mitxelineko langile batzordeak berretsi egin du Espainiako komidetik ateratzea. Urriaren hasieran egindako erreferendumean, langileen 150%ak Michelinek estatuan dituen beste lantokiekin partekatzen duen batzordetik ateratzearen alde bozkatu zuen. Gasteizko batzordeak erabaki hori berretsi du orain LAB, ELA, CGT, ESK, Comisiones Obreras eta CCM sindikatuen aldeko botoekin. UGTko ordezkariak abstenitu dira eta CESIFekoek kontrako bozka eman dute. Batzordetik ateratzearen alde agertu ziren sindikatuek azken 2 hauen jarrera kritikatu dute. Erreferenduma deitzerakoan emaitza loteslea izango zela adostu zutela azalduz. Gasteizko ordezkariek erabaki hau zentroarteko batzordera eramango dute orain, eta langileek hartutako erabakia errespetatuko dela espero dute. Irailaren 27an erabaki genuen erreferenduma egitea, denok aho batez, eta esan genuen vinkulantea izango zela, eta orain ez dugu ulertzen zergatik hori egin duten. Hala ere, hurrengo pausoak emango ditugu, eta hurrengo pausoak izango dira testu hau bidaltzea lantokien arteko batzordeari, eta erabaki behar dute onartzen duten, ala ez. Eta orain lapetik espero dugu lantokien arteko batzordearen ordezkaritza duten sindikantuek emaitza errespetatzea, eta Gasteizko langilearen hitza errespetatzea. Lantokien arteko batzordetik ateratzeko prozesua osatzerakoan, Gasteizko langile batzordeak hurrengo hitzarmena bere kabuz negoziatzeko aukera izango du. Langatazkekin bueltan Labistako langileek Gasteizko kaletara eraman dituzte beraien aldarrikapenak gaurkoan. Eusko Jaurlaritza eta Legebiltzarraren aurrean elkarretaratu dira, 240 lanpostu mantentzeko erakunde publikoen inplikazioa aldarrikatzeko. Laudioko Glabista enpresaren langileak beraien lanpostuak mantentzeko borrokarekin jarraitzen dute. Lantokiaren arduradunek enplegu erregulaziorako espedientearen prozesua martxan jarri dute, 240 lanpostu suntsitu ahal dituena. Prozesua etenean dago, epaileak Guardian eta Autoglas enpresak espedientearen negoziazioan parte hartu behar duten edo ez erabakitzen duen bitartean. Langileek Guardian enpresa hartzen dute erruduntzat. Lantokiaren jabe hoia da, faktoria saltzerakoan lurzoruaren jabetza mantendu zuena. Langileen aburuz, lursailaren desjabetzea izango da irtenbidea. Badirudi zegoela erosle bat, eta proiektua pasatzen zen Labistako lurzoruak erosiz, eta Guardianek ez du lurzoruak saldu nahi, eta beraz hori da, pentsatzen dugu hori dela soluzioa. Labistako langileek Gasteizen mobilizatu dira Eusko Jaurlaritzaren inplikazioa aldarrikatzeko. Azaldu dutenez, Jaurlaritzak 2,5 milioi inbertsioa egin zuen enpresan Parter Capital taldeari zuzenduta. Baina diru laguntzarako adostutako oinarriak ez dira bete eta taldeak dirua itzuli beharko du.
Aldiz, Kristau eskoletako irakasleek bigarren greba eguna dute gaurko egunarekin. Gaurkoan hain justu Gasteizen bildu dira, hitzarmenaren negoziazioa berpizte aldarrikatzeko milaka lagun bildu dituen manifestazio batean. Gizarte ekimeneko ikastetxeetako langileek bigarren greba eguna burutu dute Gasteizko kaleetan. 2021etik iraungita dagoen hitzarmena berritzea aldarrikatzen dute. Salatu dutenez, negoziazio mahaiaren azken bilera orain dela 8 hilabete egin zuten eta ordutik ez dute patronalen berririk izan. Patronal nagusiek hitz egiteko prest daudela esan dute oraingoan. Sindikatuek hitzetatik haratago joatea eskatu dute. Elkarrizketarako apustua egiten baldin badu, eskatu nahi dioguna da egin dezala ekintzen bitartez, deitu dezala mahai negoziatzailea eta edukiak mahai gainean jar ditzala, ez? Aurreko gatazkan oso agerian geratu zen hitzarmena sinatzeko beharrezkoa dena edukiak mahai gainean jartzea dela. Aurreko gatazkan sindikatu nagusi berdinen eta patronal nagusi berdinen artean posible izan zen akordioa sinatzea eta gakoa edukietan dago beti bezala. Sindikatuen arabera, bigarren greba eguna 70% jarraipena izan du. Ostegunean, 3. lanuztea burutuko dute eta abendurako beste 5 greba egun deitu dituzte. Gaizatuta berriz gurasosek galdutako salaketak gogoratuz erantzun du Asensiok atzo bere inputazioaren inguruko gaiari. Gipuzkoako iraunkortasuneko diputatuak esan du GHKaren kudeaketa eredugarria dela eta dudan jarri du bere aurkako ikerketarik dagoenik Udane Arbeo. Donostiako erraustegiaren kudeaketaren arira ingurumen fiskaltza jarritako salaketa baten arira Jose Ignacio Asensio ikertzen ari dira Gipuzkoako jasangarritasuneko diputatu eta Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko lehendakaria. 2 delitu leporatu dizkiote ingurumenaren aurkako delitua eta dokumentuak faltsutzea. Testuinguru honetan Idoia Mendia Asensioren alderdiekide eta Eusko Jaurlaritzako bigarren lehendakari ordeak Asensioren gestio bikaina defendatu du. Radio Euskadin egindako elkarrizketa batean erabateko konfiantza agertu du Asensioren errugabetasunan eta justizian. Aitzitik oposizioak eskatu Elkarrekin Gipuzkoak eta PPek besteak beste Jose Ignacio Asensiok azalpenak eman ditzala Gipuzkoako batzar nagusietan ikertzen ari diren albiste honen arira eta era berean Elkarrekin Gipuzkoak eskatu du Gurasos elkartea jasangarritasuneko batzordera joan dadila berak dituen xehetasun horien inguruan hitz egiteko. Ez dugu besterik ezagutzen, ikusi behar dugu aurrena, noiz jasotzen dugu salaketa hori, ez dakigu zertaz joan, eta ikusiko dugu zer norabidea izango duen hori. Gurasos, badakigu zenen baliabidea den, eta hori argitara zen posizioa egiteko batzar nagusiak daude. Non gelitzen da Eusko Jaurlaritzaren ingurumen saila, ze bere bete beharra, bere gizartearen bermea da funtzionatzea eta kontrolatzea olako jarduerak. Hori ez da gertatzen ari, eta ikusi beharko da, eta hori fiskalak berak esaten du, gure salaketaren ondoren, ikusi beharko da, ea susmoiek gauzatzen dien ikerketa sakondu egin beharko da, argitzeko ze ardurak eukidezaken Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailak, ez ikustearena egitearen horretan. Lehen ikusi dugu Asensio esaten akatzak egon daitezkela, arazoak egon daitezkela, baina konpontzen dira eta listo aurrera. Karo, hor dago, koska, nola aurrera, agian ez. Bada ikerketak ahotan duela 10 urte argindarraren prezioa igotzeko sistema bat asmatzea egotzita Iberdrolaren eta zuzendaritzako laukideren aurkako epaiketaren lehen eguna izan da astearte honetan Auzitegi Nazionalean. Fiskaltzak 2 urteko kartzela zigorra eta 94.000 euroko isuna eskatu du bakoitzarentzat.
Iruñan berriz hiriburuko Gurutze plazako parkinaren obrak dira izpide berriro. 2 hilabete pasaira herritarren protesten ostean parkinaren obrak gelditu zirenetik eta UPNeko udalak berriro martxan jarri nahi ditu obren inguruko gestio kaskarra herri galdeketa batekin ezkutatu zerne. Ikusten dugu nolabait bideratuatako prozesu bat dela, ez? Hau da, galderak adibidez nahiko zuzenduta daude nahi duten emaitza lortzeko. Beraz, berriz ere kritikatu nahi dugu UPNren forma, hauek ez dira lanerako formak eta ez da hiri bat gobernatzeko modua. Eta albistearekin bukatu baino lehen, kulturarlora salto, Daz Jazz jaialdia gaur arratsaldean hasiko da Gasteizen jazz, musika publiko zabal batera eraman nahi duen jaialdiak 5 kontzertu eskainiko ditu gaur eta igandera bitartean hain zuzen ere adi jarraian xetasunetara. Bada eguneko berriak alan, gaurkoan Xabi Perez hezkuntzan librezale taldeko kida izan da, gurean gaur magazineko elkarrizketatu nagusia eta egin digun elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian ezaldu. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea. Pantailez inguratuta bizi gara eta digitalizazioak gero eta presentzia handiagoa du hezkuntzan. Hala horretaz kezkatuta duela 6 urte, hainbat Euskal Herriko hainbat gurasok, eragileek eta irakaslet hezkuntza librezale taldea sortu zuten eta gai horri heltzeko gaurkoan gurekin dugu Xabi Perez, hezkuntza librezale taldeko kidea. Kaixo Xabi eta Kaixo, egunon. Araban Bizkaia eta Gipuzkoa hezkuntza legea azken txanpan dago, EAJak eta PSek ados jarri ziren eta zuzenketa bateratua aurkeztu zuten. EH Bilduk dagoeneko adierazi du, ez duela zuzenketa hori babestuko eta, proposamena ez datorrela bat hezkuntzan librezaletik proposatzen dituzuen digitalizazio ereduekin. Ohartarazi zenuten zuek, ezta? Egia zan, kostatzen zaigu jarraitzea Eusko Legebiltzaren gora berak, baina bai, jakin dugunaen arabera, printzipioz momentu honetan mahai gainean dagoen
akordio, PSOE eta PNVko akordio horretan, pixka bat aldaketarik ez da egon, bere garaian edo legea aurre proiektuan zegoenarekin digitalizazioaren esparruan behintzat. Orduan horrek esan edu, printzipioz guk hezkuntza batzordean aurkeztu genituen proposamenak edo, printzipioz horrez ez dira agertzen, ez dira islatzen. Maten du EH Bilduk aurkeztuko dituen zuzenketa partzialen horien artean badagoela digitalizazioaren inguruan eta hor nolabait bai agertzen direla pixka bat gure ekarpen horiek. Elkarrekin Podemos ere bere garaian ados zegoen gure ekarpenekin, baina Elkarrekin Podemos lege osoaren kontra dago, hor dago panorama hori da, orduan ez dakigu zer gertatuko den, gero agian komentatuko dugu. Hezkuntza lege berriak egia da, hainbat artikulutan digitalizazioari buruz hitz egiten du. Hala ere, adierazten duzuen bezala zuek, hezkuntza librezaletik artikulu horiek ez dute etorkizunik izango, edo ez dute eraginik izango. Zehazki, zer da zuek proposatzen duzuena? Egia esan, batzorde horretan gu proposamen guzti zehatzak aurkeztu genituen artikuluz artikulu, baina guztiak nolabait erantzuten zuten gu planteatzen ditugu hiru helduei. Lehenengo heldua da digitalizazioari buruz. Zein da, digitalizazioa da helburu bat edo da pedagogiarako erabil daiteke zerbait. Eta pixka bat, gure apostua da bigarren hau, digitalizazioa ezin dela berez helburu izan, digitalizatu egin behar da eskola ez. Pedagogian edo ikasketetan edo funtzionamenduan digitalizazioa erabiliko dugu, onuragarria den heinean eta benetan gure ikasleak eta irakasleak alduntze digitala aurkezten duten moduan. Orduan, pixka bat ikuspegia da gehiago artikulu kontratu baino. Ez da, txertatu behar da digitalizazioa, ez. Digitalizazioa da baliabide bat daukagula eskura, gaur egun, evidentemente, gure ikasketa prozesuak hobetzeko. Bigarren hildoa edo nolabait da alduntze digitala. Hitz egiten da askotan legean eta kalean. Gaitasun digital, ez guk proposatzen edo rebindikatzen du nahi, alduntze digital. Alduntze digitala ez da bakarri jakitea egitera. Nola egiten da bideo bat, ez jakin behar dugu, edo ikaslea jakin behar dugu, gizarte teknologiko berri honetan mugitzen ikasi behar dute, boterea edo egiten dutenaren gaineko konstientzia izan behar dute, modu etikoan, saiestu behar dituzte kontrolak, eta orduan alduntze digitala da pixka bat markoan agertzea gustatuko litzaikoguna. Kontua ez da, nola egiten ditugu testu bat ordenadore bidez, baizik eta benetan gizarte berri honetan, nola mugitzen garen, batez ere digitalizazioak harrapatzen gaituen bide soro honetan, ez? Begira orain datorrena inteligentzia artifizial, datorre guzti horiek. Orduan, aldundu behar ditugu gure ikaslea mundu berri horretan bizializateko. Eta hirugarren hildoa da nolako teknologiarekin digitalizatu. Hori, onartu da multinazionalek eta sistema egiten dituen gauza, baina horrek baldintzatu egin gaitu beste guztia. Hiru hildoak elkarlotuta daude. Orduan, gu teknologiaen aldetik eta nahi genuen legean agertzea, hezkuntzan behintzat, desde luego, bultzatu behar direla, baliabide, berrerabilgarriak, auditagarriak, gardenak, eta azken finean, software librean oinarritzen diren protokoloak ez, bestela harrapatuta gaude, multinazionalek, gainera, orduan. Pixka bat hori zen hirugarren hildoa eta elkarlotuta daude, azken finean alduntzea da, zuk aukeratu alizatea zer erabiltzen duzun, alduntzea da jakitea benetan nola erabiltzen duzu hori pedagogia edo. Hiru oldi horietan gu zehaztu genituen, tira, hor daude eta mantenduko dira. Legea edo zen gauza esan da ere, hor dago erronka. Pixka bat, irakasleek ikastetzeek, pixka bat lan egitea hildo hauetan, eta hori izango da gure lan aurrerantzean ere, saiatzea halako gauzak zabaltzen gizarte eta irakasleen artean.
Hiru ildo nagusia aipatu dituzu, digitalizazio pedagogikoa, alduntze digitala eta nolakoa den teknologiaen digitalizazioa, ezta. Ekainean hezkuntza legeari 25 zuzenketa aurkeztu zenizkio zuen, eta ez dakite hezkuntza legeak hiru ildo horiektik helduta eta 25 zuzenketa horiei helduta zer biltzen dituen hezkuntza legeak edo adostakoak edo aintzat hartu dituzten zuen emendakinak. Ez hori da, hasieran pizkat esan dugu, lege proiektuaren aldetik ez da iaia aldaketarik egon, orduan printzipioz ez dago hartuta, ez daude hartuta. Orduan, pena bada, nik uste dut aukera bat izan da, beste herrialdetan bezala, multinazionale hori hasi zaie esaten aizu, onaino ailegatu zaete, guk aukera ona izan dugu hemen, esateko aizu, gure marko berriak, gure kontu handiz edo arreta handiz jarri behar dugu, zer erabiltzen dugun, eta, ematen du, ez dela egingo, ez dakigu, gero komentatuko, ez dakit, beste zuzenketa batzuk onartuko diren, banan-banako zuzenketak, baina momentu honetan ematen du, ez, baina. Orduan badirudi, legeak ez dituela aldaketarik ekarriko, ez da? Bai, hori da, nik aurre ikusten duana da, digitalizazio esparrutan lege honek ez duela ekarpenik egiten, gauza orokorra daude, danos ador gaude, erabili behar direla gauzak, baina ez du markatzen, ez du marko zehatzago jartzen, orduan, oso irekia gelditzen da, eta agian, hori ere irakurketa bada, agian hori, oraindik jarraitzen du lehengo parametroetan, gailuak aurretik, ordenadorea sartu behar dira gelan, irakaslea jakin behar dute korapiloak egit, pixkat, baina ez du zehazten ere, orduan oso irekita gelditzen da eta ez du markatzen, desde logo, aldaketarik digitalizazio kontuetan. Ildo nagusien artean, aipatu duzu lehen, ezinbestekoa dela nolakoa izan behar duen teknologiaren erabilera ez, digitalizazioan, eta zuek software librea ezinbestekotzat jotzen duzue, izan ere egun Google eta Microsoft bezalako teknologiak edo nagusi dira eskoletan, eta azkenean Google zein Microsoft enpresa pribatuen menpe daude. Bai, izan ere hori hezkuntza librezale talde hau honengatik sortu zen nolabait, ez? Bai gurasoak, irakasleak, eragileak hori software libre mutzen zen jendea ikusten genuen, urtea ziren, baina erabat sartuta zeudela gure ikastetxeetan teknologia edo enpresa horien produktuak eta gero eta arautuago eta ez zegoen jaia aukerarik hortik ateratzeko orduan, kezka horren aurrean pizka hasi ginen biltzen, ikusita gainera ez bakarrik software bera, baizik eta ikasleen gure seme alaben datuak enpresa horien esku gelditzen zirela, eta orduan, kezka horren inguruan ere bildu ginen hori librezale taldean, eta hainbat ekimenak inditugu, eta klaro, lehen aipatu ditudan hildu horiek erantzuteko, hori, gu baituta ikusten genituen ikasleak hor, Google Chrome, el otro, no sé cuántos, eta kontua eta bestean. Eta hortik ateratzeko, benetan, pentsatzen baduzu, alduntze digitala behar duzula, teknologia jartzea pedagogiaren menpe alderantziz. Hau daukazunez egin behar duzu, burujabetza teknologikoa, zuk erabakitzea zer erabiltzen duzun zer eramaten duzuen etxera, batzutan, erabiltzen duten teknologia ikastetxetan, etxean ezin da partekatu. Orduan, gure hildo horien proposatzen ditugun ideiei erantzuna argi dago, software libre oinarritutako tresna dira, argi dago, orduan horregatik, ez da besterik, benetan, euskara erabilerari buruz. Orain, egia esan, enpresa hauen Microsoft eta Google ikusita panorama, euskara nahikotxo sartu dute, baina haien menpe daude. Bihar nekatzen baldin badira, orduan, software libreak ere, albidetzen du beti, produktu guztiak euskaraz izateko, eta orduan, pixka bat argi ikusten dugu, egoera horri aurre egiteko,
bidea dela software libreen oinarritutako tresnak eta sistemak erabiltzea. Gainera, adibideak baditugu, ez? Adibidez, Donibane Lohitzuneko ikastolan Linux euskaraz, aurrentzat erabiltzen dute txiki Linux sistemaren berezitasuna. Googleekin alderatuta, ez dakit, zer nolako onurak dituen software libre honek? Bueno, kasu honetan, nik ezagutzen dut ez oso zehazki, baina bai, dakidanagatik, hori da Etxebarrigango irakaslea bultzatuta. Lehenengo burura etortzen zela lehenengo gauza izan zela, haiek lehenengo jarri zuten, hasi ziren pentsatzen. Osea, hausnarketa bat. Hori da batzutan gertatu ez dena. Etorri zaigu dana, tsunamio bat bezala. Eta hauek esan zuten. Zeri ziren, hasiko gara, zer behar dugu, zertarako. Orduan, haiek egin duten ibilbidea, niretzat, lehenengo eta behin da, adibide hon bat hori alduntze digitalarena, hausnarteak eta erabaki hartu zituzten. Eta erabaki horietan, orduan, zer lortu zuten, esan zuten, joder, ordenadorea berrerabiltzea lehen ez dut aipatu. Hemen, hartzen dira ordenadorea, zarkituta daude, nola. Haiek konturatu, bat zekiten, gainera laguntza izan zuten elkartenek, Bilboko elkartea eskuntzan ere mugitzen direla eta batez ere ordenadoreak berrerabiltzen, orduan, lehenengo pentsatu zuten, ordenadore zaharrak berrerabiliko ditugu, ez ditugu ordenadore berriak erosiko. Bigarrenez, ordenadoriari benetan gure beharretara egokitzeko, bai sistema eragilea, baina bakarri sistema eragilea, ze programak erabiliko ditugu, zertarako eta bar. Eta orduan, mugimendu horretan, elkartenetekoekin batzuten garatua txiki Linux, eta haiek lankidetzan, nolabait, lortu dituzte ordenadore zaharrak berrerabiltzen dituzte, eta gainera, txiki Linux eta Xilaba gainera izena jarri diote izen berezia haiengatik, edo haiek erabiliko dutelako iparraldean, orduan sortu dute ordenadore horietan oso ondo funtzionatzeko Linux banaketa bat, gainera eskuntzarako programa egokia dituztenak, eta orduan gainera, irakur daitekenez haiek esaten dutena, gainera hori egitean ez bakarrik geletako ordenadoretan, edo zein guraso, familian, beste ordenadoratena, software berbera erabildezake, etxean ere zabaltzeko, eta orduan, ari dira eta saiatzen ari dira gainera, bere eskola hortatik ere haratago proiektu honen inguruan lan egitean. Orduan, kasunetan da adibide konkretu bat, bai. Google nagusi izan arren, bestelako aukerak badaude. Donibane Lohitzuneko adibide bat da, baina beste hainbat adibide baditugu gurean, Euskal Herrian. Kasu, Donostiako Antiguo Luberri eskolan, Luberri sistema eragile propioa garatu baitute, eta dagoeneko gainera zenbait eskoletara zabalduta dago. Beraz, esan genezake, bestelako aukerak badaudela, ez da? Bai, kasu honetan, ja urteak daramatzate Irun inguruan batez ere, ekimen honekin. Hauek ere, instituto hauetan ere alako hausnarketa egin zuten, eta ez dugu nahi departamentuak hezkuntza zaila bidaltzen dizkigute Microsoftekoa edo Googleeko zerak, guk nahi dugu ere gure programak euskaraz, modu librean, etxera eramateko beste ordenadoretan, eta sortu zuten ere, antzeko parezido, hori Luberri banaketa. Eta, gero hainbat ikastetxetan. Luberri banaketa horretan bere garaian zeukan ezaugarria zen integratu zitekela departamentuak zeukan azpiegiturekin. Baina Luberri ere pentsatuta dago hezkuntzarako, agertzen diren programak egokia dira hezkuntzarako, eta nahiko zabalduta dago. Inkluso egon dira, beste institutuetan, beste, Linuxekin banaketak egitea nahiko erreza da, badaude esperientzia gehiago, agian ez dira integrala, edo ez dira horren beste zabaldu. Inkluso orain, badago, bidean dago, lehen esan dugu txiki Linux, Xilaba eta Luberri oinarri berbera daute, eta agian etorkizun batean nolabait bat egingo dute, edo bata pixka bat aurre lehen hezkuntzarako, beste bigarren hezkuntzarako, baina oinarri teknologiko antzekoa dira eta oinarri filosofikoak antzekoa dituzte. Por cierto, aprobetxatuko dut, esateko datorren zapatu honetan, hemen Zazpikaleetan, Bilbon, egingo da instalazio parti eta pixka bat, bai bi banaketa hauek nola instalatzen diren zer esan nahi duten egingo dela.
orduan nahi baldin baduzue hurbildu, labur.eus/instalparty, eta aukera izango duzue hau ezagutzeko, eta gainera etxera eramateko ordenadore berpiztu bat, diru oso diru gutxitan. Erabiltzen ari, kasu honetan erabiliko ditugu, departamentua bere garaian Eskola 2.0 erabilitako ordenadoreak. Berreskuratzen ari gara, pixka bat hardware hobetu, eta instalatzen dira alako banaketak oso ondo funtzionatzen dute. Orduan, argi gelditzen da, bestelako aukerak badaudela, hala ere hori posible egiteko borondate politikoa ezinbestekoa bada, eta Jaurlaritzak iaz Google Cloud EMEA Limited enpresarekin sinatu zuen 4 urterako lankidetza hitzarmena. Orduan hitzarmen horrekin software librearen aldeko apustua edo albo batera gelditzen dela esan genezake? Bai, hori kritikatu izan zen justu hori, garai hortan hezkuntza akordioa agertu zen, eta 4 egunet, eta hezkuntza akordioan agertzen zen olabai beste ideia bat. Gero ikusi duguna, legean ere ez dela, eta justu sinatu zen, baina egia zen hau lehendiz etorren gauza bat zen. Denboraz, kasualitatea. Eta kontua izan da, Google Cloud kontu hau, historia honek ematen du beste elkarrizketa batetarako. Kasu honetan, hezkuntza saila beti Microsoften alde egin du. Ze gertatu zen, etorri zen Google eta ikastetxe guztiak merkatuaren aurrean Googlera jo zuten. Erreza, merkea, doainik, komeia guztien artean, eta azkenean departamentuak hau ikusita, nolabait ikastetxetan, gainera, adibidez, hezkuntza librezaile taldeak guraso askoiak eskatzen hasi dira, baina zer egiten ari zarete gure datuekin eta bar. Orduan, nolabait da hezkuntza sailak egin duen modu bat existitzen zen egoera hori pixka bat, forma emoteko, baina hor dago. Zan nahi dute, Googleekin gertatzen dena da, beste kontu batzuk aparte, bai, zu sinatzen duzu akordeo bat, baina nola jakit dakizu betetzen ari dela. Googleek, egunero ez, noizean etortzen da. Europako batzordeak izun bat jarri dio Googleei datuak ez babesteagatik, eta bar, orduan, hor dago. Zaude beti, hemen ez zara buru batez, salduta zaude. Googleen egunen batean esnatzen da esaten du, hauek ez zaizkigu gustatzen, eta geratzen gara palestinarra bezala, urgabe eta urgabe. En fin. Aipatu duzu, ez, datuen kontua adibidez, hori bai askotan aintzat hartu behar da, Google bezalako zerbitzuak, Googleek doainik eskaintzen ditu gutxi gora bera, baina doainik eskaintzen dituenean horrek esan nahi du, gure datuak edo, ez dela hain seguru edo saltzen dituztela, eta hori aintzat hartu beharreko kontu bat ere bada. Bai, batzutan pribatutasuna edo kolokan jartzen dugu, baina batzutan ez da hori bakarrik, agian hori erdi bermatuta dago, edo nahi kotxo. Zure seme edo alabaren igualdatuak agian, ez dira inoiz agertuko, baina argi dagoena da, gure datuen erabilera masiboa egiten ari direla. Googleek entzuten, Googleek irabazi ditu erdakizen badir orduan, nondik irabazten du? Guk ez badugu ordaindu, datu horiekin haiek produktuak eskaintzen dituzte, publizitate enpresei eta bar. Eta datu horiek guk ematen dizkigu, eta kasu honetan, norbanakoa, azkenean gaude, baina hezkuntza sistema barrutik bideratzea datu iturri guzti horietara, en fin, begiratzekoa da, orduan, batira. Zerbitzua edukitzeko edo bermatzeko aukera bat bada software librea, eta horrez gain, gure datuak ez merkantilizatzeko. Ipar Euskal Herriaren kasu bat aipatu dugu lehen, Donibane Loitzunekoa, eta Ipar Euskal Herrian Frantziako Hezkuntza Ministerioak finkatzen du hezkuntzaren digitalizazioaren bide horria, eta Frantziako Hezkuntza Ministerioak apustua egin du software librearen alde, eta eskaintzen dituen tresnek Framasoft izeneko sare librea erabiltzen dute. Orduan, ikusi dugu Frantziako gobernuak hori bultzatzen duela, izan Madrilgo gobernuak, izan Eusko Jaurlaritzak horrelako apustu bate egiteko aukera badute. Bai, ez da lehenengoa, ez
daki zehazten, orain zenbat lekutan egin diren esperientzia, bai instituzio orokorretan eta bai batez ere hezkuntzan, ez? Hori da, gu pena ematen di, geratuko garela berriro atzean, aukera badaude, guk hemen ere hezkuntza sailan aurkeztu genuen Katalunian egindako esperientzia bat, ez bakarrik lehen aipatu dugu Linux hori da pizkat ordenadoretan, baina zerbitzuetaz, odei zerbitzuetaz ibiltzen garenean, hor teorian zailagoa da alternatiba bilatzea, baina egon badaude, Katalunian egin dira, lortu zen hezkuntza batzordean Jaurlaritzak esperimentatzea horrekin ere, ez dakigu emaitza zen izango den, hurrengo urteetan ikusiko dugu. Orduan, Frantzian eta Alemania eta hainbat lekutan nolabait, bai apostu egin dutelako edo debekua jarri dituztelako edo muga jarri dituztelako Google eta Microsofteko zerbitzuak erabiltzeko, bai, esperientzia badaude eta software hor badago eta bakarri da jorratu behar den bidea. Eta, klaro, kasu honetan, halako apostuak ikastetxe batek apenas egin du egin. Horretarako behar da benetan instituzioek edo egitea. Eta aprobetxatuko dut, aipatu duzu Frantziako esperientzia, oframazioak eta hori, beste urriaren 26 Euskara Bilduak antolatzen du, eta gai honekin lotuta dagoen jardunaldi bat urtero antolatzen ditu utopiatik egunerokora, Google gabe aukera buru jabeak badira. Eta justu horretara etorriko da Frantziako arduradun hori, hortaz ibiltzen den adibidez, ez? Orduan, existitzen dira alternatibak, baina jorratu behar dira eta nolabait apostu egin behar da. Eta ez da egiten gainera egun bat bestera da, markatzea estrategia bat, hori da legeak ematen zigun aukera, estrategia berri bat markatzeko, ez aldaketak egiteko biharko. Baina, hori biriko gara. Orduan, Googleen erabilera gabe badaude aukerak, aipatu duzu ez, Google gabe aukera buru jabea, eta holakoak, eta bestaldetik, osasun ikuspegitik, zeintzuk dira pantailaren kontsumoaren ondorio nagusiak edo aurrengan? Nik hor, ezin dizut esan, badaki justu atzo ere irakurri nuen beste artikulo bat, hori osasun aldetik, ez dut ezagutza edo pedagogia aldetik, osasun aldetik ere kalteak nabaritzen ari direla. Egia da, orokorrean erabilera ordenadore edo erabilera masiboen arriskuaz gero eta irakasle eta guraso gehiago kezkatuta daude, batez ere aur eta lehen hezkuntzan. Badago ja korronte batzuk oso kritikoa direna erabilpen masiborekin. Lehen esan dugu, beti digitalizazioa ikaskuntzaren oberako, ez derrigorrez edo ez beti, ez? Eta batez ere aurre hezkuntzan gero eta kezkatuago daude horren inguruan eta badaude ja hilo kritikoan. Gero, egia da, hezkuntza edo eskolatik aparte gaude hori etxean, mobila, hor daukaten eragina ja, eskuetatik joaten zaigu. Hau, bada erronka bat, gizarte honen erronka bada, digitalizazioa dituen onurak eta kalteak ondo aztertzeko eta neurtzeko. Eta eskola izan daiteke hain zuzen ere leku bat, pixka bat, onurak aprobetsatzeko eta kalteak ekiditeko. Edo laguntzen, ikastu, eta hor alduntze eta erroio pelikula horretan, izen horrek hain potente horrekin, atzean ere hori dago, ez? Zuk irakasten baduzu, irakasten, edo lortzen baduzu ikaslea jakitean noiz utzi behar dute mobila honetarako bai, honetarako ez, eta bar, dano gaude rapatuta. Bai umeak eta bai helduak, pizka bat hau etorri zaigu, 15 urtetan. Eta gaude, korronte batean sartuta, eta oain ohartzen ari gara, agian flotagailua behar ditugula, agian atxeden bat behar dugula, eta agian gehiago hausnartu behar dugula honen erabilera. Orduan pizka bat hezkuntza libre nahi duena da, beste gauzen artean, gauzak jarraitu beharrean dauden moduan, bigarren pentsakera bat eman diezaguten, eta batez ere hezkuntza munduan.
digitalizazioak baditu onurak eta baita albo ondorioak ere, eta zehazki digitalizazioak ondorio pedagogikoak baditu, eta bestalde horrez gain, gaur egun batez ere Google erabiltzen den honetan multinazionalen produktuetara ohitzea eragin aldu, ez? Agian arazo hori eduki dezakete aurrek. Bai, hori argi dago, hori izan zen lehenengo kontua. Garai batean, hemen, dana zen Microsoft, Word, Windows, hortik ez genekien beste gauzarik existitzen zenik ere ez, eta baina ematen du batez ere telefonon bidez, Android eta horren bidez, eta ikastetxetan ere kasu honetan, Google Cloud eta horien bidez, ematen du ez dagoela besterik, baina, bueno, eta erabilgarria dira, baina, bueno, ikasi behar dugu, horren atzean ze problema sortzen diren, ez? Baina, bueno, hau da, errestasuna edo ez da beti onena. Hemen ez dugu beti erabiltzen dugu McDonald'sen ekipoa, bai. Erosoa da McDonald's batera jutia. Baina eguneko menua McDonald'sen gainean antolatzen baduzu, ze kalteak ekarriko dituen horrek ez. Hemen kausa, bera, danok erabiltzen dugu Google eta Google Shop, eta baina erosoa da, baina eske kontua ez da erosotasuna. Guk hezkuntzan ez dugu bilatzen erosotasuna, bilatzen dugu benetan pertsona berria sortzea. Eta gainera, batez ere erabiltzen jakingo dute, baina gizarte berri digitalizatu berri honetan aldatu dira jendeak harremanak egiteko modua, eta eta hortan, bai etikoki, bai funtzionamenduaz, badugu lana, ordenadoreaz aparte. Nire ustez digitalizazioa hezkuntzan batzutan egin behar da ordenadori gabe. Nartu, pentsatu, zertako, zer da erabiltzen duzuna, danok egiten dugunean irakurri duzu erabilera baldintzak, eta danok jartzen dugu bai, eta ez dugu inoiz irakurri. Hori landu egin behar da. Eta, hortan badago lana. Badago lan handia orduan hezkuntzan, eta, zuek software libreen aldeko apustu argia egiten duzu, eskerrik asko gaur gurean izateagatik, Txabi Perez, hezkuntzan librezale taldeko kidea, eta gako guzti hauek azaltzeagatik. Eskerrik asko eta hurrengo arte. Bai, zuei. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edonola ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.